Alaitu aurpegi horiek iritsi da eta festa giroan murgildu eta parranda egiteko ordua Antzuolako jaiak iritsi dira eta nola ez gu Antzolanak gaude Antzolarrekin batera eta zuekin guztiokin herriko jai nagusiak ospatzeko gertu. Prest zaudete? Ba ez dezagun gehiago itxaron, 3, 2, 1, bagoaz!
Eskolako patioan oilez puzgarriak izan dituzte gaztetxoenek gozagai. Askotarikoak gainera, iazko jaietatik aurtengoetara bada berrikuntzarik. Puzgarri batzuk kirolarekin lotura izan dute eta aurten gaztetxoenak bertara gerturatu dira lagun artean, pike sanoan jolasean aritzeko gogotsu. Bikote, zuek bai jankin, antzuolako ontza kamisetan eta saltoka gaurkoan jolaska parkean gozatzen, ezta? Bai. Bueno, orantxe ikusi dituztet nik hemen, atzean daukagun puzgarri honetan, ibili zaretela baloi erraldoi batetik, beste baloi erraldoi batera, beste batera, saltoka. Bai. Eta zer moduz moldatu zarete? Ondo, bastante ondo, bai. Lortu duzue, alde batetik besteraino lurrera erori gabe pasatzea. Bai. Bai, eta zein da trukoa lurrera erori gabe punta batetik bestera pasatzekoa? Azkar jutia. Azkar jutea? Ziztu bizian jutea? Bai. Eta Bai. peloten erdira begiratzea. Orduan, hor dagoen trikimailua da, peloten erdira begiratu behar dela eta bizkor. Zenbat kilometro ordukora egin behar da punta batetik bestera? Ez dakit. Ez dakit. Baina bizkor. Kotxe batek hartzen duen abiadura bezain bizkor? Bai. Igo zaitez oreka airea bezala, saltoka bizitza hobetu lertzen da. Berdin doro zauden eta zein den momentua, beldurralde batera eta xirantzan, askizarreko aukera aurrean duzuna zurea da. Berdin doro zauden eta zein den momentua, beldurralde batera eta xirantzan. Zue bai, jaietako alkondara kendu gabe, jaiak hasten direnetik eta jolas parkean hementxe jolaserako presa dute. Bai, azkenien hau aldin bada aprobetxo egimikoa. Hemen topo egin dugun gaztetxo guztiek esan digute atzeko hau dela jolas parkeko puzgarri honena. Ez dakit guontxe etorri gata ez du probau. Probatu egingo duzu behin. Ontxen, ba. Hemen ari zarete ikusten besteak nola ari diren jolastean zer da egin barrekoa, nola ikusten dituzu atzean ari diran hauek. Nik usto dela, hartu pelota, sartu kanastan, da gaixin lortzitxuanak edo iragazi. Bai, hori da. Orduan, erreserxa. Bai, eta atzekoak, bueno, ez dara oso ondo. Zuek laurok bata bestearen aurka ibiliko zarete. Bai. Bueno, orain apustuak egingo ditugu. Zuotako lauetatik nork irabaziko du partida? Nik. Ez, nik irabaziko du, bai. Nik uste dut, nik ez dut irabaziko, baina bueno. Zergatik. Ba ez dakit, ni olako gauzten ez esona da. Handa uste liderrek irabazi bidea dela. Beldurralde batera eta xirantzan, askizarreko aukera aurrean duzuna zurea da. Asilantzan. Zuek beisbolean, onak zarete? Ez asko. Ez asko, erakutsiko diguzu zuek nola jolastu behar den hemen eta gero negoia aleginduko naiz, baina zuek iratu behar dira zue, ados? Zuek erakutsi, Juan kontatzen zer egin behar den? Hor dago pelota bat, eta daukazu batia eta saiau biza pelotia horti sartzen. Egingo diguzu zuek erakustaldi bat, venga, bat, bita, hiru, ondo egingo du. Bai. Pelota alegindu behar zara, irudi horren borobil horretan erdian sartzen, ez da? Ia zu zer moduz, bat, bita, hiru. Bale, eta ni aleginduko naiz, apustuak nahi ditut. Zuk uste duzu, sartuko du la pelota barruan edo ez? Bai. Eta zuk zer uste duzu? Bai. Bueno, nik animo batzu behar ditut, zuri emango dizut mikrofonoa eta zuk animatu niri. Venga. Animoa, dale. Bai. Igual berriz egingo dugu, bale? Vale. Goraka. Goraka, bai. Venga. Dale. Ui. Goraka. Bueno, bestia baino beto. Baina beto, argi dago, hau ez dagoela niretzako eginda. Uste dut beste puzgarri batzu probatu beharko ditugula. Gerturatu bai, animatuko zarete zuek ere saltoka jolasera. Ba, nik uste dut apuntauko gara. Torriga ikustera berze dagoen eta bastante ondo. Orduan posi zaudete hemen antzuolako jaietan gozatzeko dauden puzgarri guztiak. Bai. Gainera, bastante jolas politak eta hola dare. Zein da zure gustukoena? Hori. Da, heltzen jatzuen mendik eta saiatu biza pelotak hartzen erditxek. Kutxako kantu eman aldia eskaini ostean.
Askotariko puzgarriak ikusi duzue gaztetxoak gogotsu etorri direla, beraien jolas parke gustokoenera jaietan, horren beste gozatzen duten horretara, jolasera, saltoka ibili dira, izerdi patxetan amaitu dute hori bai Irribarrea ahoan, eta gustura ibili dira. Eta gustura jarraituko dugu izan ere saltoka ibilita, puzgarrietan jolasean ibilita, goxe pixka bat ere egin zaigu eta sabela betetzeko ordua iritsi zaigu. Herri Bazkarira egingo dugu jarraian, aurten Karrebarrenen izango da Herri Bazkaria, aurreko urteetan bezala baina bada berrikuntzarik. Ez dute eta bertara gerturatu direnek beraien bazkaria eraman behar izan. Aurten mailan jarri eta bazkaria prestatuta izan dute. Honegin! Festa giroan aurrera segitzeko indarrak ere hartu behar dira eta horixe da Antzuolarrek egin dutena, Kalebarrenen egin duten jaietako Herri Bazkarian. Aurten etorri da berrikuntzarik izan ere beste urte batzuetan kuadrillak lagun artean familian mailaren bueltan bilduta bakoitzak beraien bazkariak harri behar izan dute sabela betetzeko aurten, baina parrilla da izan dute bertan janaria prestatua izan dute eta estarria bustitzeko sagardoa ere izan dute, beraz gaurkoan mahaira gerturatu eseri eta jatea besterik ez dute izan Antzolan. Bueno, aurtengo Herri Bazkaian, Antzuolarren batzuk martxa baldin badokate, zuek zarete? Sin duda, gu beti jartzegu martxa eta ikusten da, ikusi. Horror. Espektakulo. Bueno, espektakulua, zer da zuek martxa jartzeko ekarri duzuena festarako gogoaz gain? Ekarri trikitixa, panderua, eta hemen da makina batzuk txandaka juten dianak aldatzen eta ambientia jartzen. Gerizpetan egin duzu aurten, Kalebarren hemen Herri Bazkaria, baina berezitasunen bat badauka aurten, zuek ez duzu eta bazkaririk prestatu ez da? Hori da, eta eskerrak horretik etorri gaurten, ez? Aurreko hortetan bakoitzak etxetik ekarri bizeoan, eta kriston perezia ematez oskun. Da horten parrilla jarri osko eta horbe beste goaz importante bat, sardagoa, hor, sardagoa. Eharra. Sardagoa jarri osko edan ondako, gratis, espresioan sartzen da baina. Tripa sabela bete behar delako, baina sabela betetzeaz gain eta bereziki gaur egiten duen beroarekin estarria busti behar da eta hidratazioa ere garrantzitsua da. Oso importantia, ondo sartzen da sardagoa, ura baino hobeto nik uste gaur, zeia atzoko resakiak inda, ja ura ez da sartzen. Ezin da sartu. Gaurkoan bixamona puntu bat ere bai, baina animatu zarete zuek mailaren bueltan bapo bazkaltzera. Eta zer giro aurkitu duzu hemen Herri Bazkarian? Bueno, leku gutxi topau du, eta improviso behar izan du beste silla batzuk, beste leku batzuk, eta beste mai batzuk, baina oso guztua. Bueno, gustora zabiltzate zuen, bai jakin, panderoa, soinua, trikitixa ekarri duzue, mailaren bueltan dauden gainerako Antzuolarrak kantuan eta dantzan jarriko ote dituzue? Ni dantzan nebilen ez dakit bat ematen animauko dan dantza gehiago bitxea, ze batzuk resaka oso fuerte hauke. Bueno, baina nik uste dut, parranda eta bixamonari aurre egiteko, beste parranda handi bat botatzea dela honena. Hori da, eta bihar beste bat, eta jazta. Domekara arte, hau Pantzuolako! Hau Pantzuola! Bueno, zuek bai, kolore duen alkondarekin atera zareleta, kolorea baten batek Antzuolako Herri Bazkari honetan kolorea daukan kuadrilla bat badago, zeuena da? Bai, oso pozik. Oso pozik zabiltzate. Betxu, pegatina eta ara. Jarri jata, hotxe nizun nizu. Eta guzti, zergatik daukazu zuen pegatin hau, azaldu pixka? Despedidia imiuz, Mexikoa doiatz juarriako bi, eta orduan despedidia imigeu. Bueno, nik uste dut egin dezakegula truke bat. Ni sekulako beroa daukat Antzuolako jaietan, parrandan gabiltzalako, ikusentzule guztiok, Goiena telebistako pantailaz bezalde Antzuolako jaietaz gozaten zabiltzaten guztiok, Paularekin uste zaituztet, ni banoa haize pixka bat hartzen eta atxeden hartzen. Ze muztea? Ondo, gaur sekulako berua. Ondo hasi ditzuzu jaixan? Ondo hasi ditugu, gu San Juanetan hasi ginen, San Pedrotan, Aramaixoko jaixetan, Elgetakuetan, eta oin Antzuolan, da sekulako berosapa Antzuolan. Bai, Antzuolan hobeto ez da? Antzuolan hobeto. Antzuolan niñun baino beto. Antzuolan niñun baino beto. Antzuolan niñun baino beto. Ze muzto jaz jaixan? Ondo! A ber, zein miu gaur? Ia parrandia. Bueno, begira ze bi lagun aurkitu dutan hemen Antzuolako jaietan, esan didate Goiena telebistan sekula ez direla atera, baina ez alantza daukate, egia da hori. A ber, txiki-txikitan igual, baina agertzeko goazeko. Bueno, kontatu aurtengoan, Kalebarrenen egin duzuen, hori bai gerizpetan bero ondia egiten du, Bazkaria nola doan? Bueno, zela gaitxamen jarrega eta zehoz ejandu. Bueno, aurtengoan nolakoa izan da, aurten gainera ez duzu ez zuek jatekoa ekarri behar izan, edo prestatu behar behintzat, ezta?
Ba oso ona, dana goxoa zeuan, da ondo sartu jako. Hori da, ura. Bueno, kuadrilla, sabela bete duzue, sabela behin betetakoan lanean ere jarri behar da festa giroan eta uste dut kuadrillak prest izango direla, aurtengo kuadrillen arteko jolasetan parte hartzeko ez dakitana da, zuek parte hartuko duzuen edo animatzen izango zarete. Gu nahi ginduan, baina azkenean ez ginen apunta, baina bueno, ikusten nengo. Hori da, gaina itxetan beruakin bago animatzen gatuko gata, jazta. Zuek animatzen egongo zarete eta guk denbora gehiago itxaron gabe kuadrillen arteko jolasetara ingo dugu eta ia aurten nor baino nor hobe nola ibiltzen diren eta nor den kuadrillen arteko jolas honetan irabazle ikus dezagun. Kale Barrenen egin duten herri bazkarian Antzuolarrek sabela ondo bete dute, gu beraiekin izan gara eta bertan esan dizuegu Zurrategirako bidea hartuko genuela, hementxe gara Zurrategi plazan Antzuolan eta urten kuadrillen arteko jolasak egiten ari dira. Nor baino nor hobe ari dira kuadrillak beraien artean lehian, ikusi egin beharko dugu baina urten nork lortzen duen garaipena, dirua izango da sari nagusia nork betetzen dituen beraren patrikak eta tramparen bat edo beste egiten duten ere ikusiko dugu. Seguru, baten bat edo beste egiten dutela, beraiek ez esan arren. Adi egon! Bueno, Mariño, hemen egin dugu, Zurrategi plazan zurekin topo izan ere aurten, Antzuolako jaietan, kuadrillen arteko jolasak, eta inoiz baino beroago, hau da, bero daude. Bai, gehixegi aukera, baina bueno. Bueno, hemen zu bai lekun hartu duzula, jolasean ezabiltzara ez animatu, baina ikusten bai behintzat. Bai, aurten bestetan parte hartu izan du, baina aurten ez, baina bueno, bentzet ikusingo itxu eta lagunak animau. Bueno, hemen kuadrilla ezberdinak ari dira, adintarte ezberdinetakoak, ez dakizuk aposturik egin duzun, noren alde? Ez, aurten danak animauko txu igualeko eta listo. Bueno, joku batzuetan, batzuk uste dute indarra dela garrantzitsuena, joku hori irabazteko, beste batutan esaten da burua eruki behar dela fresko zein da Antzuolako jolasetan garaile izateko sekretua. Bueno, ondo bazkaldu eta espabilauta egotia, ez da besteik. Nire honen aurretik herri bazkari egin duzue, niri txoritxo batek esan dizuek baina, Kale Barrenen baino, freskoxeago gonzaretela tabernan. Bai, guk ja lehena otik hartuta geunkan beste leku baten, baina bueno, hurrengo urtean jongo herri bazkaira. Segi ba, gaurko bero honekin, hori bai, azala zain du eguzkitako krema, ura ere fresko-freskoa hartu behar da, hidrateta egon behar da, parranda luze izango da oraindik eta. Bai, zain din bikoa bai. Zu animatu zara kuadriarekin batera urtengo Antzuolako jolasetan, zer nolakoak dira, zer nola prestatu zarete gaurkoan garaile izateko? Ahola errexea mutu, baina gero aztezata oso zaila dira itxeko. Bueno, ikusten dugu, betiko tradizio oinarri dituzten jokuak ekarri dituzuela, ezta sakuak, baina jente gehiago barruan, hortxe ibili behar zarete, holtza gainean ere danok batera, sinkronizazioa burua indarra, zer da beharrezkoa? Danetik, boia. Bueno, irabaziz gero badakit poltsikoa beteko duzuela, zue beteko duzue. Bai, ez dut uste guk, baina bueno, bate beteko dago. Urtero parte hartzen duzu jolasetan? Bai, beti. Eta gogotxu egiten zarete. Oso gogotxu. Baina irabazteko posibilitate gutxikin. Posibilitate gutxi hor, ez dakit nik batzuk edo beste tramparen bat egin ote duten? Claro, azteza grabatzen eta danak, guk ez, baina... Guk hortxe grabatuta dauzkagu denak, zuenak ere bai, Keba, guriak ezinezkoa. Bueno, ikusiko dugu, irudietan tramparik egin duzuen edo ez. Gora Antzuolako jaia! Aupa! Bueno, bikote, hartu duzu ezoka, hemen txari zarete nor baino nor hobe lehian Antzuolako kuadrilak zer moduz doaz aurtengo jolasak? Bueno, aurten ondo hasiga, bi behintzet irabazi itxu, lehen urtean bat bezaz ginen irabazi eta guztua horrekin, bi irabazitxua behintzet. Iazko tankerako jolasak ari zarete aurten egiten, beraz, iaz entrenamentua egin zenuten, aurten irabazi behi bentzat. Ez gaurreko urtekoa gaizki jontzan. Eta aurtenkoa ze bidetati doa, iazko bidetik izan duzu ongi hasi egin zaretela baina. Aurten hobeto. Bueno, hemen Antzuolako jolasetan, jolasean ibilizara orain atxeden hartzen, zure kuadriakoak animatzen zabiltza, zer moduz doaz jolasa? Oso ondo, gare mendaren artean aldatzen, asko ga, eta ber ze moduz doian jolasak, eta oingoz bastante ondo goiat, eta ber irabazten duen. Zurrategi plazan egingo dituzue, txarangako musika doinuek girotuta urten jolasak, iazkoaren tankerakoak dira. Iaz zuek parte hartu zenuten,
Iaskotik aurtengora, zer nola zabiltzate? Ba, aurten igual iaz baino pizkatu beto, baina, bueno, ikusiko bukaeran abertzela doian, eta, ba, bueno. Iaz baino beto ezan nahi du iaztik aurtengora gehiago entrenatu duzuelako, edo iaztikona trampa gehiago egiten ikasi duzuelako. Ez ezke, ba, gu trampak ez, gu hemen urte guztia entrenatzen, egun ontarako eta berri irabazten duen. Bada ba, kuadrilla guztiak esaten digute ez dutela tramparik egiten, baina besteek egiten dutela, hau da, beraiek ez, baina gainerakoek bai. Bai, guri hor trampa bat eno goiz egin dozkue, orduan, ba... Zein adibidez? Ba, hor, indarrian jarri dozkue, ba, gu baino bost mutila hundi jauak, eta, ba, klaro, ja pixuak inja irabazitza zozkuen, eta hori trampa da, hori ezin da egin, klaro. Eko atxeden hartu duzu hemen gurekin barriketan egon zarela, joan ba, zure kuadrillaren gana iritsiko zaizu orain, eta zuri parte hartzeko unea ezta. Bai, ontxe tokatzeka. Ba, sorterik onena, Bale, eskerrik asko. Eskerrik asko. Egun sentile herri batean zentzua galtzean Zehazka, da ikuta, lotuta Bueno, gaurko ze plan? Gaur parrandia, a tope. Gero zein bezue. Parra handien. Gu badakigu zu parrandea zarela txikitatik, Bai, askotan indonek. izan ere gu hor artxibotik tiraka ibili gara, eta orain urte askotako irudietan ikusi zaitu guzuk, eta txikitatik parrandazale amorratu bazara. Bai. Goiz azten zate, antzuolan parrandiait. Zaneo, lau urtetatik azkenian parrandan. Ni 4 urtekin hasi nintzen. Buzkoak dira antzuelako parranda. Antzolakoa, kristona. Oingoz jende gutxiago, baina ikusiko zuen, gero peta bingo hau, dana jendez beteko. Bueno, orain zenbat urtetakoak, ez ziren zure irudi horiek ikusi dituguna gu telebiztan? Ba, 2008 urte neuzkan, hasi que 2006, hola. Zenbat urte geroago egongo gara zurekin berriro? Galdetzeko ia parrandan zer modu zabiltza? Hola segitzen bu, beste urte batzutan, espero, bai, ondio. Bueno, ba, segi antzuelako parrandan, eta ondo pasatu. Bai, eskerrik asko.
Iritsi dira piratak Antzolako jaietara eta ikusten duzue atzealdean herriko gaztetxoenak kantu eta dantza ari direla. Goazen berarekin ondo pasatzera! Bueno, heldu die piratak Antzolako jaietara, ezta? Zetan zabitzen hemen plazan? Ba, ikusten atzerki babeselakua eta super ondo dago. Bai, ondo pasetan zabi? Bai, super ondo gare pasatzen eta oso guai dago. Eta ikusten dut hemen jarri dutzula pegatinatxo bat, ezta? Piratoia zara zue bai? Bai, eta gainera matu dabe abesti bat eta super ona da. Superona da bestia, ezta? Eta piratak esaten doztien niri, edo nik daki, piratak nahiko bihurriak diela. Zue bihurrixa zara? Pixkat bai. Eta bihurrik erisakitzen zabiz Antzolako jaixetan? Barraketa montau asko. Aurpegixan igartza jatzu bihurritxua zarela, Bai. Eskerrik asko ondo pasau. Hale, agur. Kaixo neskak, ze moduz? Oso ondo. Ondo deaz jaixak? Bai. Heldu die piratak Antzolako jaixetara, ezta? Bai. Ze zabitze ditzen? Dantza. Kantu eta dantza, ezta? Bai. Eta ze abordatzea nahi dozue gaurkoan? Ez dauko zu oso argi, baina ikusten dut kuadriako kamisetakoa dituzuela, ezta? Bai. Ahertze jartzen da batzian, erakutziko ikustentzuliei. Geldi ezinak sari edo? Bai. Ondo pasau, eskerrik asko. Bai, agur. Antzolako plazan gauz, eta jendia dantza eta dantza dabil, eta zuek hemen geldik zauzez, bastarrian. Bai, gu dana kontrolatzen, a ber, zemoz dantza itxen da ben, da zemoz doi arre jaixa. Oso ondo, eta zure jaixak zemuduz doiaz? Ondo, lasai, umien martxan pixkat, así que bueno, baina politxa. Politxak, orduan, atzo etzan luzatu eta gaur, ez etxuk dantzan ikusten, orduan, energiak zer? Energia faltan? Bai, hori izango da, energia faltan izango da gala. Eta ikusten ditugu zuen aurrako hemendik gabitz dantza eta dantza, geratu barik. Bai, hementxe David. Bueno, bat behira da eta bestia dantzan, así que entretenidu da dare. Berak zabalduta eta auzolan ari tirakabiatzean daramagu mundu berri baten mapa. Izan gaitezen pirata. Berak zabaldu ditugu, batu ditugu indarrak lotu. Gure gana eta askaditzan unabarrak berak. Zabaldu ditugu, batu ditugu indarrak. Kaixo, ze moduz abitze? Ondo. Ondo, dantza eta dantza, ikusten zaituzte. Bai, dana super ondo dabil. Bai, eta ez zarien ekatzen zue? Zarien ekatzen. Ez. Eta ze moduz doiaz jaixak, ikusten dut pirata batzu zaiela zue, bai? Bai. Etorri ga ikusten zoki hau ba, kure irakasle bat hemen dao. Orduan etorri gara ikustera. Oso ondo, eta pirata aurpegi xabe badaukotzue pegatinaz gainez, eta? Irripartxo horrekin apurtxo bat piratatxo basari, Bai. Eta abordatu duzue gaurkoan Antzolako plaza, ezta? Bai. Eta kantu eta dantza, zabitze geratu bari. Bai. Ondo pasau, jarraitu dantza. Petardo botatzen ibilizari. Bai, hemen dauku, bai. Eta eurak bota dago petardua, ezta? Zuekin batera nibe sartunaz jaixan eta pegatinabe jarri dut piratoien. Ondo, hori da erakutsi dozula goguak, hemena, hori bizipoza, hori da. Zer moduz fan da, emankizuna? Oso ondo, oso pozik, oso plaza politxa, portu politxa, parte hartzailea eta konkista dugu Antzolako portua. Ordan esan geike abordaia, heldu dela Antzolara eta geratzeko heldu dela? Bai, espero dugu bintzete giro hori, gustora egoteko girua, bai, zabaltzia ez bakarrik egun edo jaixetarako, urte osoan zia regotia. Hori da, piratena espiritua da, ezta? Hori da, barruan eta azkenien, igual daukotzu, baina ez dakitzu. Orduan, gurekin piratoiekin, ateratzen duzu barneko garra eta barneko jolastiko gogoa indarra eta laguntasuna eta hori dana. Dantza eta dantza ibilizaria geratu barik. Bai, bueno, kontu da hori da, ez geratzia, aurrak oso exigentie die, publiko exigentiena da, igual. Euroak deskonezio punto bat baldin badau, ja galtzen dozu eta horregaitxik juten gare badana ematera.
Antzolako jaietan antzolarrek ilusioz eta emozioz bizi duten ekitaldi bat bada, hori alardea da, Antzolako alardea da. Urtero egiten dute jaietan eta jaietako ekitaldi parte hartzaileenetakoa da. Aurten 170 herritar ibili dira Antzolako alardearen errepresentazioa egiten. Lehenengo kalejira egin dute ohi bezala eta jarraian errepresentazioa antzezlan hori herriko plazan eskaini dute. Denok aurrera! Bueno, batzuk danborrak hasitzen, beste batzuk eskopetero, mairuara ikusi dugu, baina dantzak ere badira Antzolako alardeko zati, ezta? Bai. Bueno, zu dantzan ibili zara, lehenengo aldia da plazara atrazarena, ez nola bizi izan duzu? Bigarren urtea, lehenengo hasi ginen. Bigarren urtea, eta zer sentitzen da Antzolako alardeko parte izan, horren beste jente begira egon da zuek dantzak egitean? Ba, ez dait, emozioa, gogoa ja jaisa dialako, eta ez dait. Bueno, dantza bat baino gehiago egin dituzue, zeintzuk izan dira hemen plazan, alarde honen barruan egin dituzuen dantzak? Izan da, trokeok, horren barruan 4 dantza da, eta gero alardeko 8koa. Fusileroak zuen enduetara, Tete, eskerrera, aurkeztu armak, Kordobako Abderraman Hirugarren Mairu Erregiak burua uste eta kezka handixa emuzotzak Nafarroako antxo lehena gartxezi. Etxaiko gorrez osatutako ejertzito baten indarrez. Eta horrek, 1920 urtean gertauzan, Baldejunkerako burrukia izena da. أن تهدو بعدم الهجوم على دولتك مرة أخرى. Ez dut gehiago herri honen kontra egingo. Ute zin itxekatut, zure herrixan kontra ez du laiko. Apuntatu, zutu, leheneko kanela, zutu,
Antzuolako alardea ospatu duzu gaur hemen herriko jaien barruan, eta zeu protagonista nagusietako bat izan zara. Bai, neu protagonista gaur aurten. Izan ere, Mairuaren papera antzesteko aukera izan duzu, zeuk ala nahi izan duzulako, ezta? Bai, neu nahi izan dutelako, lagun batek komentau zidan, que falta dia pertsona, Mairu buruaren papela be falta da, nahi bozu, jun apuntatzea, ari zien apuntatzeko jendia hartzen, eta jun nintzen apuntatzea, eta ezien jende asko apuntau, eta, bueno, aurten neu Mairu buru. Aurten zeu Mairu, entxegu guztiak hor prestatze lanak egin dituzu, gaur egun handia izan duzue, nola bizi izan duzuzuk egun handi hau? Ba, oso ondo, pozik eta, bueno, gustora hartu dut, eta oso politxa izan da. Garrantzitsua da Antzuolarrentzako horrelako, ez? Alarde bat tradizio ohitura mantentzea eta, bueno, orain urte asko lortutako lorpen hori ez, balioan jartzea oraindik ere herriko jaietan. Bai, oso importantia da, pixkat komentazia lehengo historia zarra eta pixkat, bueno, politxa da, Antzuolarrako oso importantia da, alardea eukitzia. Irabazketzat, zeuken Mairuek ere burua. Lander, beste urte batez hortxe ikusi ditugu zaldi gainean eta Antzuolako alardeko protagonistetako bat izan zara zeu. Hala da, bai, ja laugarren aldiz, eta, bueno, gustoa, indako papelakin oso gustoa. Bueno, aurtengoan egonda berrikuntza nagusi bat, Mairu berria izan duzue, Edurnere hortxe bera kapitain izaten da, uste dugu ama izan dela, zorionak hemendik bidaliko dizkiogu Edurneri eta ordezkoa ere jarri duzue. Bai, alaxe da, Edurne ama izen da, kapitainan papela xikerrek ondo baino beto bete dau, eta baitxat desanen papela baitxa earki. Batu duzu, laugarren urte izan duzula zuk hemen errepresentazio honetan, urtetik urtera zer aldatzen da, nola bizi duzu, lasaiago zaude, zuretzako zer da alardea? Jo, lasaiago esan, gustoko baten izatea baietz, baina gaur egizia esan oso nervioso nuan. Ez dakit zeatik, igual dixak, aguantauko zeban, ez zeban aguantauko, baina, bueno, ja saldi gainean ipini, eta nervisuak juritzen dira. Disfrutau momentuana, eta ondo urtetzen bali bada, ondo. Eta gaizki urtetzen bali bada, bueno. Pena horrekin, juerga jun, da listo. Xiker, Antzuolako alardean, gaurkoan zeu ikusi zaitugu hemen errepresentazioa egiten, Edurne espero genuen, baina ezin izan da bera egon, eta zeuk hartu duzu, antzezpen honetan bere lekua, ezta? Bai, hori da, aurten zela beak ezin zebanin, baten batekin bizebala, eta niri tokat aurten guen. Zeuri tokatu, baina aurretik entxegatu duzuzu, kongi ikasita etorri zara zer nola bizi izan duzu, Antzuolarrek horren beste maitatu duten alarde hau. Ensaio gutxi, ensaio bat, gaur plazara. Aurretik aino eskopetiak inibilitzana, orduan pixkat banek isen zela zoiarren da, bueno, zela bala indu. Imaginatzen dut urduri egongo zinala, emozioa ere bizi izango zenuela, nola bizi izan duzu hemen plazako une hau? Oso urduri. Berez oso urduri jartzen naiz, osea, olako egunetan gehiago. Olako karboa. Zer da zuretzako Antzuolako alardea? Tradizio bat, ez? Ta baten batek ez bauz egiten, azkenean galdu ingo da. Hori ez galtzearen, aldu nahinean, laguntzeko prest betik.
Deskantsurako tarterik hartu gabe, dantzan eta kantuan jarraitzen dugu guk Antzolarrekin batera, beste urte batez, mariatxiak plazan jotzen ari dira. ¿Qué te pasa, chiquillo? ¿Qué te pasa? Me dicen en la escuela y me preguntan en mi casa. Y hasta ahora no supe de repente cuando vi pasar la lista y ella no estuvo presente. La de la mochila azul, la de ojitos corrimidores. Y bajas calificaciones, ni a recreo quiero salir. De recuerdo me quedan sus colores, 2 hojas de un cuaderno, dice amor entre borrones. Yo quisiera mirarle su pupitre, porque si ella ya no vuelve, mis amores será muy triste. La de la mochila azul, la de ojitos corrimidores, me dejó gran inquietud y bajas calificaciones. Me arregleo, quiero salir. No me divierto con nada. No puedo leer ni escribir. Me hace falta su mirada. Hemen txegauz Antzolako plazan eta dantza eta kantuan zabitzen zugu, bai? Bai, oso gustora, oso onto dago. Zera, urteroko zita bat gorde itzen duzuena kalendarixuan etortzeko mariatxiak ikustera? Bueno, ni ez naiz Arantzolakoa, Bergarakoa naiz, baina familia daukat hemen eta etortzen ga, ze oso giro politxa egoten da, eta girua berrespetatzen dago, ba oso pozik. Guraldi honakin eta ikusi dugu giro edarra dagoela plazan, dantzan, kantuan ikusten ditugu, zure bai ikusi dituztegu hemen lagunekin, norekin etortzera? Bai, lagunekin gare eta familiaren bazkaria daukagu eta danok hemen abesten, oso pozik. Eta bazkaria aurretik, gorputzak apurtxo bat berotu, tragotxoren bate edo beste jauziko da, ezta? Hombre, hori janda eranin bieda, ez bakarrik dantzan eta danetik bieda bizkatxo bat. Beste urte batez Antzolako plazan mariatxiak eta dantza eta kantuan ari gara, ezta? Bai. Telebista etorri eta hemen mariatxiak ikusten zabitzen bitartean lagunek alde indotu, Bai, jun india. Ez dakit lotzatu indian, no se paso jakuen, baina... Zelan doiaz jaixak? Ondo, gustoa. Ja, azkenengo egunea aldauta, así que aprovechauta. Azkenengo egunera arrastak aldu gara edo zelan fandia jaixak? Ba, bastante ondo. Ondo, txukun gundia. Horpegi hona daukotzu gutxien. Bai, dosifikauta. Eta azken dosisa mariatxiak igual? Bai, gaur amak nahi zabala etortzia eta hemen gai. Ondo, mariatxiak ikusten. Giro politxa gutxienez plazan? Bai, jende pila bat, eta dantzan be bai, eta bai, jende pila bat. Eta zu animau zara dantzaitxera? Ez, goez. Zuek ikusi, eta igual ikasi eta torren urte baten. Bai, eta asko jota kantun batero kantau, eta jazta. Ez dut bizarra moztuko taldeak antolatuta beste urte batez, atzan ikusten dituzuen antzolarrak batu dira maiaren bueltan, jaiei amaiera ezin hobea emateko.
Antzolarrak trabe ikusi ditugu jan eta edanean mailaren bueltan orain, ea nola moldatzen diren bi gurpilen gainean. Egia esan ez ditugu antzolarrak ikusi txirrindu gainean, bizikleta gainean lanean dena den, ez diete begirik entzen gaur arratsaldeko protagonistei. Bueno, hementxe dauko gaurko atzaldeko ikuskizunetako antolatzaileetako bat, zela fan da ikuskizuna? Oso gustora. Gaur gainera eguraldiak nahiko eutsi dio. Bero gehiegikin ez da egokia, ez zaigu gustatzen, nik uste publikoari ere ez zaigu gustatzen, baina olako hasieran zalantza genuen euri pixkat egingo tezu, baina bueno, olako klimakin, olako temperaturakin oso gustora. 8 urte ikuskizuna Antzolara etortzen etzela eta plaza bete-bete inda. Bai, gustora, beti erantzunakin gustora. Duela 8 urte, beste plaza batean egon ginen, eta hau dena oso ezberdina zen. Rampa hau askoz txikigoa zen, honek ez dauk ezer, eta saltoak eta denak ezberdina ziren, eta urtez urte joan gara pixkate igotzen pixkat handitzen, hauen mailak ere exigitzen zuen, eta publikoak ere exigitzen du. Azkenean urtez urte ezin duzu gauza berdina egin, eta publikoak ere eskertu du nik uste. Eta publikoa, hasieran kosta egin da apurtxo bat berotzea, baina gero ikusi bukaera aldera fandala poliki berotzen, ezta? Ikuskizunako hola behar du, ez hasieran pixka xoabe, atope ezin da hasi, beti. Ordu beteko ikuskizuna da, eta egur batean hastea ez da komeni. Orduan pixka goazen berotzen, pixkate ikuste izatela, zer den triala, batzuk lehenengo aldiz ikusiko zutelako, freestylea edo dirt jampa ere zer den, eta pixkate trukoak zailtzen eta teknikoagoak egiten, eta arriskutsuagoak egiten, pixkate jendere zutik bukatzeko. Hementxe ditut nire aldamenian bizikleta gainera igo eta trukoak eta saltuak itxen ibili dien bi, zer moduz fan da? Nahiko ongi, bai, uste gero euria egin martzula hori dena, baina ez agontu dugu denak aitz ongi. Oso ondo, nondik etorri zari ezuek emankizuna eskaintzera? Ni Lexakatik, eta beratik torreia eta... Eta ondo fan da, ez da? Bueno, niri hasieran xetu zei bizikleta, frenu gabeak elitzen ez, eta horrego nahi dut Oierren bizikletakin. Arazoen ematen dio, eta ez du lortu konpontzea, beraz, Oierren bizikletarekin ibiliko da. Eta, bueno, inutaltena. Dana dela, zurea bizikleta ez izateko oso ondo ikusi zaitxugu. Bai, inutaltena, pero bueno. Hementxe Antzolako jaixetako azken egunean, protagonista txikitxo batzuk bizikletei begira, ezta? Bai. Zer da gertatzen horratzean, konta bapurtxo bat? Etorri Rial edo lako zerreko pertsona batzuk eta da beste holan truko batzuk itzen, eta oso ondo. Eta zuek ikusten zabitze, ez dakit beste egun normaletan bizikleta hartu eta olako saltuak ibiltzen zarien? Ez, baina igual urte batzuta igual bai. Igual bai, orduan gaurko izango da irakaspena, apuntiak hartzen zabitze, begira, eta igualen mendik aurrera zuek saltoka ikusiko zaitxuztegu? Igual, baina pixka bilurrakin. Bilurrakin, zuek igoko zinake horra gora eta gero salto egin? Inbar basan bai, baina belurra mango zoztan. Printzipioz, entrenatzen ibiliko zarie beste salto txikiagotan, ez da? Bai. Bi beskoak altza ditula, sekulako ilusioakin. Tarri, bai. Hemen txago nire aldamenean unaz, oindala gutxi jarri zarena hor, izar bat moduen, tebilida zure gainetik bizikletaz paseta. Ez da? Bai. Ez da zu beldurri pasau? Piskat. Piskat, bai, ez da? Bai. Zuri gutxen ez dut gainetik salto eta olako gauzak? Bueno, aldi baten, indozta errubera baten hemendiko lan salto, baina, bueno. Eta, beldurra pasau duzu. Gurpilak oso gertu ikusiko zituzun zure begitatik, ez? Bai. Bizikletan etorri gara herriko plaza honetara arte, jarraian Jaiaia Amaia eramateko larrain dantza ikusteko aukera izango dugu. Baina nik ez dakoa dantzarako bikoterik. Ez dakit, zu animatzen zara? Bai, venga, goazen!